Zuk errepikatu nik esaten du gara. Bale. Gizarte eredu berria behar dugulako. Gizarte eredu berria. Behar dugulako. Recortes no. Recortes no. Que no? Lan baldintzak hobetu. Lan baldintzak hobetu. Hobetu. Superimportante. Nik ez diot botua emango estirazi. ¿Hola? ¿Cómo? Jo, no me jodas, eso no. Esaidazu, benetan, zergatik emango dizu botua. Daudenen artean nik uste gehien laguntzen duena delako. Talde politiko konkreto batekin loturarik ez duelako. Esteilas lo tiene muy claro. Bullying, tolerancia cero. 0-3 publikoa, euskalduna eta gestio zuzenekoa izatea. 38 urte daramatzat irakaskuntzan. Eta beti nire alboan, nire ondoan izan den sindikatoa beti inoiz kale egin gabe Esteilas izan da. Irakaskuntzan. Esteilas. Esteilas botua emango diot. Eta zu? Bai, Yo sí. Yo pienso votar a Esteilas. evidente. Maiatzak. 18 Nafarroan. Bat 8? Nik Estelasi boto emango diot. Esteilas.